Izan da, 2016 pertsonak eman du izena, Belarri Prest hau bizi portzentajea hor ikusten duzue. Piskat kontestun jartzeko edo, nahi bali mazue, ezakit burundozkezuen edo goierriko hitzak argiteratu zituen, jarriko izkizuet, beste herri batzun adibidek, ideia tindezazuen. Goierrikok dea, nidozkanak, 12.000 pertsonak eman du izena, goierri oson, gu barne, eta horietatikan, 9.711 izan dira hau bizi hau da, 80%. Beraz, eguneko gehiago Belarri Prest. Portzentaiei dagoken aldetikan, gu pixkat orekatu goibili geha. Aipatu genuen hasieran, helburua berez zala hau bizi bakoitzeko 3 Belarri Prest izatea. Hori zalantza daukat inun lortu danik, gertura datu dianik ere. Ikusten duzu, 2002 urte arten jaiotakok, gazteenak edo izango dienak, eguneko 21 izan da. Urrengo hamarkada, 80koa dagokiona, pixka bat jaisten da, parte hartzea. Eta parte hartze handiena, oain arte komentatu gendun bezala, 70garren hamarkadan jaiotako hiena izan da. Neurri handi baten gurasok eta eskoletan eta biltzan horien implikazioa hor nabari dana. Eta gero hortikan adinean gora junala, parte hartzea ere jaitsiten da logikoan bezala, ezagutza ere jaisten dalako adinean gora junala. 2002 urten apuntatu dian eguneko 21 hortan, eguneko bezala hartu ezkeo, hau bizik izango zian 3 laurden baino gehiago. Eta Belarri Prestak laurden bat. Orduan, herriko estatistikan hau bizi gehiago daude, gaztek gehienak hau bizi apuntatu dira, ideia orokor. Urrengo belaunaldira, 80kora ere pixka bat, hau bizi pixka jaisten da Belarri Prest pixkatigo, baina mantentzen da. 70garrenekoa gehien apuntatu dienetan, eguneko 60 da hau biziena eta eguneko 40 Belarri Prestena. Eta orekatuena, ia 50-50 indutenak, dia 60garren hamarkadan jaiotakok. Emakume parte hartzea altua da eta gero kale neurketan islatzen da ere, euskarazko elkarrizketatikan eguneko 55 emakumeek diela. Hau da, oreka baten barrun, baina hor ere despuntatzen du genero aldetikan emakumezkoek, nolabait euskarekiko implikazioa edo ama hizkuntza zerbaiteratik dituko zaio. Orduan, kale neurketa sartzeko, klusterrak pasatzigun informazio guztia, metodologia jarritu dugu, behaiek jarritu zuten berdinak, saiatu geha, mantentzen baldintza berdinak. Aipatzea, 2001-etik 2017-ra oso pareko mantendu dela, 22, 18, 23, 22. Hau da, 10 elkarrizketatik biziela euskaraz kale neurketetan. Orduan, galetu nahiko nizueke, euskaraldian arira uste duzuen mantendu dan, igo dan, akaso jetxidanik ere baten pentsa lezake. Eguneko 22 dela euskaraz dian elkarrizketak. Eta euskaraldikin esan dut, igo ingot dela, txinez 30 zengo duke. Optimimo. Jeni zuak izu, ezta? Dixil dingo nahi. Eginak ez duan. Puri? Nik igo dela, bai. Oin zenbateko ikez. Hor, gehiagik ere sumatu. Ez, nik egia esan, neuke pertzepzioa eta zenbakik adirazi daten oso desberdin izan da. Zerbait gehiago, bai, ikusi den jende bat lehen egiten etuena eta gehiago saiatu dela. Txapak nik uste bere eragina izan duela. Baina... Zenbatean joia, asko. Ja, nik ere ikusten dut, antzeko, nik entzundo danarekin eta hori, antzeko, bai 11 egun horietan ikusi izan da buru belarri, hori hitz egiten ez zuten jendeak, batez ere gazte aldetikan, hori euskeraz beraien artean, esportzu hori egiten, bai. Neire iruditzen zait igo ingo zala. Ez dakit zenbate arte, ez dut uste ere, oain 70 igoko ginenik baina. Ez dakit, Jesus Mari eta biok egon gine kale neurketa egiten bi egunetan, bi asteazkenetan hitzaldean, eta enuk esango... Igual ez da oso adierazgarria, ez dakit, beste egin konparatuta, beste egune batzu egin konparatuta,
Guk hori neurketa egiterakoan egon ginen komentatzen ez dakit, gure ustez mantentzen dela, ez dakit, zonalde horretan. Bai, gure ibilbidean bintzat ez gendu nola... Ez da oso dira zerri. Zen azkenen guk apuntatzen ditugu elkarrizketak eta hiztun kopurua. Baina burungatzen zaizuna da elkarrizketak. Orduan erderazko asko daude, euskarazko ez hainbeste, eta orduan iruditzen dizu, neurri hortan jungo dela. Baina sorpresa txoa eta Excelak gure magia egite ditu. Haitu ginen, imaginatzen jendea nola espero gendun da jendea nola izan. Eta gehienen asmau ginen dula esango nuke. Orduan, nahiz eta jakin hori ez dela zenbakie, esango nuke 18 eta 3 arteko zehazei izan behar zukela. Eta kuriosoa da, hori, hain zuzen parte hartzen ez dutenek, igo dutela gehien erabileran. Bai, baina gurasok igotzen badute. Bai, karo, hori da zirako enkuenta. Eragina dauka, eragin ikaragarria dauka. Euskeraz apuntatu zian elkarrizketen 52,9, hau da, ia erdia aurrek hartzen dute parte. Orduan, aurrak faktore nahiko garrantzitsua edo, eragiten dutena dira euskarai dagokienen. Dirudienez, aste betera behintzat mantentzen da. Euskaraldiko igoera, azkenen, 29 20 urtetan zehar, 22 mantendu osten, aste beteko, 11 eguneko ekimen baten igotzea 10 puntu, eta horrengo asten, jeistea, baina igo danan laurden bat baino gutxiko, bai, hori da, hau, in beharko litzake beste neurketa bat, martxoalden edo ikusteko mantentzen dian ohitura horiek, mantentzen ditugun ohitura horiek, edo ez, baina bueno. Bai, eroso. Eroso, ez duzunen baita beste txapakin edo baita belarrik ez dala, elkarrizketa hori mantentzeko erdera euskera. Lehen igual zaila edo garrotza eroso eta erresago. Oin alderantziz ere bai, euskaldun atari gertatu zai, eta hori txapa hori, eta hori zartaz dikoa eta zer da. Eta ber, gehi euskalduna zan, baina zuk ez dezu telebistan, derri baina, asko hitz egiten egia eta hola dikoan, baina izentera. Bueno, zan dit, badakezu zer gaitidan eta bendik aurra eta, horrelako zean bat, baina bestela orokorren oso gustora eta oso adierazgarria izan da. Txapakin ikustea eta, ez dakinak ere saiatzeko eta dakitenak egiteko. Pelukera. Pelukera izan enteratzen, iria loiztik gara, bide esplikatzen. Eta adinak ere adimateko jendea zain jan. Eta pelukerakin? Pelukerakin ere, bai. Ondo. Bai. Ala mozeuran, Olako zeizu bastik egitzean eta, Danak behan txapakin klasea, egunero, orduan, horrek ilusioa egiten du. Hori lanen, eta, gugan bai gaudela ohituta gu geureari eusten neurri baten, neurri handi baten. Orduan, han ezberdintasun handirik ez, zebuk mantentzen dugu gurea, eta gero egia da norbaitek ezer ez badizu ulertzen jotzen dezula erderaz, adieraztera. Baina, kasu askotan ez. Orduan, nahi ilusio egin dit euskaltegi osoa txapaz beteta ikustek egia esan. Gero, ikasleen aldetik, ez dakidala oso ondo, oraindik ere, hainbeste aldiz esplikatuta ere, oso ondo ulertu duten zer dan aho bizi eta zer dan belarri prest izatea. Beraientzat euskaldun berri, euskaldun zar konzeptu hori, oraindik hor dabilki guk, ez da? Euskaldun zarra dan batek derrigorrean erabili behar du
hau bizi txapa. Orduan hor ikusten baldin baz, edo euskaldun, esaten izan daiteke euskaldun berria, baina bizimodua euskaraz egiten duena, eta hau bizi txapa erabili. Hor izan ditugu, geure gora berak, baina, nik uste ondo jundala, hori lanari dagokionez. Lengua ematen dut eta orduan pentsatu nuen, eta orain zegin behar duan, eta pentsatuta neukan euskaraz ematea, klase ez. Normalean euskaraz hitz egiten du, zenbait gauza esateko, baina gero azalpenak eta hori gaztelaniaz. Eta ikasle batek esan zidan, eta Ritzi, zuk zer egin behar duzu. Nik euskaraz emango dizu klase, eta klase guztiak egon nintzen euskaraz. 11 egun horietan. 11 egun horietan, baina gertatzen dena nik hori, alde batetik zure barruko hausnarketa egiteko, nik uste dut bi anekdota horiek nahiko esanguratsuk izan direla eta... Ikaragarri nabaritu zutela, jende gehiago. Gehiago itxizila, ze guk egiten diegu, baino bestek, ez di euskalduneko, nabaritu zutela, jendek asko egiten zila euskeraz, eta beraiek kapaz tabernako elkarrizketa hori, zehazeko ez, eta oso pozik zeuden, eta oso positiboa izan zela, esan ziguten, taberna baten hori. Lantokin adibidez, esan dian, euskeraz, eguneko 89,9 bat, jangelan dauke sukaldari bat, erdeaz egiten dena, lantokin, askoikin egiten dela nahi ikastolan, eta esan nion, zuk belarri prest, jantzira duzu, ulertzen du. Eta lau sukaldari tamai begiraldea, tamai monitore dauzket, euskaldunek. Baina honi euskeraz egiten diot, ulertzen dut, abeak erdera. Orduan hori lortzu dut sukaldarikin. Lehen ere egiten nion izbat eta gero, baina orain hori, sukaldarik. Baina ja ez sukaldarikin. Elkartu diren aurreko batean, nik zen bizipena izan dut oso motza izan dela. Eta aldamenetik izan zidaten ez, niretzako soluzia izan dut. Bizipen ezberdinak tarte berberean, ez da? Motza zergatik, Euskaraldiak suposatu izan dolako prozesu luze bat, hainbat hilabetetakoa, eta gero txistu batek guantzaigu. Hori izan zen bizipetako bat. Bizipen asko izan ditut, tarte hortan. Nik bai ikusi non jende bat, normalen alegintzen ez dana, saiatzen. Hori pozgarria. Edo jende bat normalean tabernaria izan, eta berari erdera zuzendu egiten zaiona, eta bera txapa okelako jende horrek esaten zuen. Neri, baina arte danak obitza jende gehiago datorki de euskara. Eta gero baita laundu do pixkat hitz egiteko, gaiaz hitz egiteko. Kuadrilatan eta, hitz egiteko, hemen danoko ia danok euskaldunarea, erderaz egiten dugu pixkat, hausnarketatxo bat egiteko, uste eta balio izan du. Gero hemen beste batek, lenguako klasea erderaz ematen du, baina klase ez dakit bat edo gehiago, euskaraz ematen jo. Ikusi do, honek egiten nahi erdeaz, baina euskaraz egin nahiko nuke, agian betxo dori, euskalotzen, baina egoera historiko bat hemen. Egoera bat nahi bali modu pixka bat moitu. Bi euskaldun juntau erdaldun batekin ezagunak eta propio jardutea etengabe bi euskaldunak euskeraz beste itzulpen nahian nahi zaben bitartan, itzulpen sistemak gauza hon asko ekarri ditu bileratan. Erdaldun asko ez daren bileratan. Gero Urtxuz Marko gora bat izangoa, eta nik Zarozko ikastolan lan iken da, eta hangoa beste bada. Baina guren bileradanak euskeraz iken die. Eta ulertuko ez tonak zenbat izango diren aurretik galdetzen da, eta personako puru jakin bat jartzen zaila aldabenean eserita, itzuliko diena dana, eta gero behiak hitz egiten duenen, ingo dute erderaz. Itzulpen nantzea horrek gauza asko aldatu ditu, nik uste. Batez ere, erdaldunak gutxiengo dien lekutan. Proposamena, orduan, radikaltzen junez da, bi euskaldun da erdaldun bat juntatzen dienen, euskeraz jardutea beste itzulpen egiten duen bitarten. Izardi asko,
Eta nekea handia suposauko luke igual, baina ez da sekula okurritu hori intzitekenik. Baina hori izan zen naturala. Honekin emango diogu bukaera. Orduan, bueno, gaur etorri zaten hoi eta bilera guztia etorri dian nahi, eskerrik beroena. Eta, ikusiko dugu, aurrerantzen, pixkate topagunetik eta badiru dior datorren 2019-dako erakundeetan, elkartetan, oain aurtengoa nolabait pertsonala izan den modun, eragin nahi dela erakunde elkarte, baina, pixkat ikusiko dugu zer datorren, gu jungo gara informazioa jasotzen, eta behar balin bada, deituko dizuegu berriro, baina, printzipioz bintzat, hemen emango diogu bukaera. Hemen baino, oito esan da, han. Zauz? Bai, zeraino notan handinikoki. Ondi ez dira,